Ondo gabe, dena ondo junda, atxirok eta momentu tensoak izan dira, baina, bueno, atxirotu behituzte, egintzitik atxirak zemateagatik, eta zuzenean momentu honen zan digute, hori, detenitua ginela, nahiz gero beste abokatu egitea ezkorra zan dien, atxirak digure zan digute detenitua zan dela. Nire pasetik behintzat oso lazen joan da dana, ni oso lazen egon naiz, zan dien, nik eniela inungo trabarin jarriko, eta no, violentzia egongo bari, behin atzik izango zala, beti izan da bezala. Ondo junda, nahiko bi ordu ningurun atea gehi jo, Andoni behar egon doz egon, eta hori, indartzu, ondo, osasuntzu, eta bain niko hori horrekin. Jakin ezatela, beraiek! Jakin ezatela, ez gara gehiatuko, behaiek egiten duzten violentzia ekintza horrekin, oraindik indartxo gutatuko gala bakoitzean, eta nahiz eta gui toki guztietatik gota, materialak endu, nahi duten guztiak enduko egute, baina borrokarako eta laneko goak eta bizipoza ez digute jozken duko, beraz? Apalanden! Apalanden! Beraz, gaur, bihar gehiago eta larun batean, denok Donostin elkartuko geha, oraindik indar gehiagorekin, eta sortuko dugu nolatuak, ez dute inor, gauek, ez inor, inoiz geritza lortuko. Animo eta eskerrik asko gara. Eskerrik asko gara. Eskerrik asko gara.